ba, elburua da, bueno, gure babesa eta elkartasuna adieraztea Kataluniako herriari. Urtero etortzen gara eta bueno, ba, oztopoak oztopo, zailtasunak zailtasun, azkenin herri bi gara, bai, helburu amankomun batzuk baditu duna. Gure herria demokrazian sakontzea nahi dugu, askeagoak izan nahi dugu, eta horretan alkarrekin lan egiteko proposamena eta apostu sendoa dauka Euskal Herria Bilduk, eta gainera indartu nahi dugu apostu hori. Uste dugu alde batetik badaukagula estaturik gabeko nazioen bueno, espazio barriak zabaltzeko aukera batzuk, eta beste alde batetik uste dugu bai gure nazioen aitortzan aurrera egin behar dugula, eta erabakitze eskubidea instituzionalizatzean be aurrera pausoak eman behar ditugula. Eta hori indarrak batuz errezago egingo dugu eta arinago lortuko dugu. Eta beraz, hau da gure apostua, horretan lan egingo dugu, eta hau da Kataluniako gure lankide eta lagunei eskaintzen dautzaguna. Zailtasunak zailtasun badaukagula, aukerak aurrera egiteko garaia dela, gure herriak behar gaitula, alderdi independentistak izanik, alde batetik aldarrikapen historikoak gure nazioen aitortzan aurrera atera behar ditugu, baina beste alde batetik bebai, gizarte hobe bat eukitzeko behar izan adau soberanian aurrera egitea, eta hori da eskaintzen duguna, hori da bidea. Gu urtero etorten gara, gainera, bueno, egin beharra dala uste dugulako, eta zergatik sinisten dugu horretan, ba, azken baten euren aberri eguna dalako, eta biok gara, bai katalanak, bai euskaldunak, gure naziotasuna aitortua izan daiten gura dugun herri. Eta orduen, bueno, gure elkartasuna erakustea garrantzitsua da. Eta, ba, Junsek lagunekin, etorri gara, ba, bueno, hori erakusten. Eskerrarekin harreman oso ona daukagu, alkarregaz lan egiten dugu, nik senatutik talde berean gabiltza azken urteotan, eta lankidetza oso ona da. Zintzotasunetik, errespetutik, bakoitza bere erritmoak ditu, bakoitzak bere lehentasunak izan alditu, baina alkarlan posible bat ikusten da. Bueno, Kataluniako errealitatea eta azken urteetako gertaerak, bueno, bereziak dira, eta bueno, dinamika propio bat dago. Eta hainbat gauzetan, bat etorten garen partidua gara, baina beste gauza batzuetan, ba, berezitasunak ditugu, eta bat. Junsek orain hartu beharko ditu erabakiak urrengo kursuari begira, eta ikusiko da dugu zelan garatzen diren gauzak kongresuan. Inok ezin leike esan aurrekontuak egongo diren edo ez diren egongo. Ikusi beharko da. Uste dut zailtasunak zailtasun eta oztopoak oztopo argi uki behar dugula perspektiba galdu barik zein dan bidea eta bueno, ba, alkarregaz lan eginez uste dut hobeto goazela. Bakoitza bere aldetik negoziatu ezkero, bueno, ba, beti behin indargitzea daukagula uste dugu, eta beraz, bueno, ba, guk lanean jarraituko dugu, bai alderdi independentista katalanekin eta Euskal Herrikoekin eta Benegarekin bebai, ze Madrilen uste dugu bide horretatik hobeto goazela, arinago iritziko garela gure helburuetara, eta seguramente urrunago iritziko garela.